kontatuko dizuet. Ze gauza harrigarria diren liburuak eta ipuinak. Badakizue, ematen digu aukera bidaiatzeko. Ipuin honekin, joango gara Errusiara. Gaur egun gauden egoera honetan, bidaiatzeko modu bakarra ipuinak dira. Bai, ez dugu behar hegazkina, estrena, ezer, gure irudimena erabiliz, joango gara. Prest zaudete? Venga, bagoazen. Bazen behin, Errusiako baso batean, gizon zahar bat bizi zen. Etxe txiki batean, bakarrik. Bere izena Sergei zen. Eta arotza zen. Arotzak esan nahi du, egurra landuz egiten dituela tresnak. Gazte garaian, joaten zen bere eskolarekin, basoara, egurra bila, rin, ran, egurra bila, rin, ran, egurra bila, rin, ran. Eta han, arbola ikusi aukeratu, tinbitan ba bota, eta egurra erraxek hartzen zuen gainean. Baina gaur egun xahartuta dago eta ezin du horrelako lanik egin. Eramaten du basoara, egurra bila joaten denean, bere lera, trineoa. Eta hor, aurketzen duen egurrak jartzen ditu eta horrela karga ez du gainean eraman behar. Egun horretan, lan egiteko egurra behar duela, basoara joan da, trineo hartu, eta han elurran gainetik joan da bere egurra baten bila. Baina ez du ezer aurkitzen, ez? Eta ez du sasoia orain egiteko dinbidan ba eskorarekin, lurrean eroritako egurraren bat behar du. Bueltak asko eman ditu, hemendik, handik. Eta halako batean, bere aurrean, horrelako egur puska poli bat agertu da. Ederki pentsatu dut, honekin egingo dut. Bueltan pentsatuko etxean zer egin. Orain hartuko dut eta trineoan jarri eta banoa. Baina etxera iritsi baino lehen hasi da pentsatzen. Eta pentsatu du, zer egingo dut? Bibolina bat? Ez. Txirula bat? Egurrezkoa? Ez. Badakit, panpin bat egingo dut. Egurrezkoa? Bai, egurrezko panpin bat egingo dut. Eta etxera joan denean, hartu duen borra eta joan da tailerrera. Eta han hasi da lanean. Lehendabizi, zirrin-zarran, hartu duen puska bat forma emate. Gero, zer egin du? Plis-plas, margotu du. Nahi duzue ikusi? Bukatu duenean, nola geratu zaion, panpina? Begira, ze panpin polita. Asko gustatu zaio, eta pentsatu du, hau ez duela salduko azokan. Hau berarentzat izango dela. Gainera, bere aurpegia, bere amatxoren antza du. Eta jarri dion izena da, Matrioska. Eta bere ohearen ondoan dagoen mailan utzi du. Horrela ez da hain bakarrik sentituko. Batzutan triste eta bakarrik sentitzen da eta. Horrela egunero, esnatzen denean, goizetan, esaten dio. Egunon, Matrioska, zer modu zaude? Eta iruditzen zaio norbaitekin dagoela etxean. Baina egun batean, esnatu zenean, egunon, Matrioska, zer modu zaude? Esan zion. Eta Matrioskak erantzun zion. Gaizki! Eta Sergeik esan zion. Nola? Hitz egin duela egurrezko panpina. Ez dut uste. Behar bada, nire irudimena izan da. Banoa gozaltzera sukaldera. Baina sukaldera joan denean, hor egon da bueltaka. Benetan, Matrioskak hitz egin du. Ez dakit, oso arraroa da. Baina ez dut gelara joan nahi galdetzera. Bada ez bada ere. Utzi du horrela asuntoa eta jarri da martxan. Hurrengo egunean,
esnatu denean, ai, egunon Matrioska, zer modu zaude? Eta entzuntu berriro, gaizki, atzo esan nizun, orduan, simiko egin duzu durrean, ez dago lotan, ez dago ametxetan, esnatuta dago, eta Matrioskak hitz egin du. Gaizki zaudela, zergatik? Oso bakarrik sentitzen naiz. Umetxo bat nahi dut. Umetxo bat nahi duzula? Bai? Bueno, behar bada, mendian hartutako enborpuzka hartatik, egin dezake zuretzako umetxo bat. Ederki, baina neska bat nahi dut, Neska bat? Beno, ederki, neska bat egingo dizut. Eta zer gehi joan da tailerrera, badu berriz lana egiteko. Eta hartu du, enborra hartatik, beste puska txiki bat, orain txikiagoa izan behar du, alaba izateko. Eta hartu du puska eta hasi da, zirrintzarran, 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 forma ematen. Eta gero hartu du pintzela eta hasi da margotzen, plis, plas, plis, plas, plis, plas, plis, plas. Eta geratu zaio polit-polita. Nahi duzu ikusi, nola geratu zaion? Begira, hemen daukat. Ederra. Eta esan dio, begira Matrioska, hau da zure alaba. Eta jarriko diot izena... Bueno, zure alaba denez, Matrioskari kenduko diot ma, eta gelditzen da, Trioska. Bere izena da, Trioska. Begira, zu bezalakoa da. Gustatzen zaizu? Bai, oso polita da. Baina nire alaba bada, nire sabela barruan eduki behar dut. Sabela barruan? Sabela barruan? Ezinezkoa da? Min emango dizut sabela barruan sartzeko? Ez importa, amatxo izatea, pixka bat ematen du mina. Baina gero asto egiten da, horrela da? Beno, egingo dizut. Eta Matrioska hartuta, eta zerra bat hartuta, horrela ebaki du erditik. Zirrintzarran, zirrintzarran, zirrintzarran. Eta barrutik ostuta, Trioska sartu du barruan, eta itxi du. Eta esan dio, listo Matrioska, kontent zaude? Bai, oso kontent, eskerrik asko. Eta bueno, zer gehi ere, lasai geratu da, eta posik. Hurrengo egunean, esnatu denean, egunon Matrioska, zer modu zaude? Eta Matrioskak esan dio, nik ondo, baina Trioska ez daki zer duen, gau osoa ibili da bueltakan, mentikara, tripa barruan, nik uste du zerbait duela. Begiratu beharko dugu. Ager ba. Trioska, zer gertatzen zaizu? Denatatik duzu, begira, besoa, begila, aurpegia, belarriak, zer gertatzen zaizu? Zerbait falta zaizu? Bai, niri ere, umetxo bat falta zait. Umetxo bat? Beste umetxo bat? Ai, ama, baina. Bai, eta nik ere neska bat nahi dut. Beno, oraindik enborra hartatik badut puska bat. Egingo dizu Trioska, itxoin hemen. Eta zer gehi berriro joan da tailerrera. Eta egun puska hartatik hartu du beste puska bat txikiagoa. Alaba izateko txikiagoa behar du eta puska hartatik hasi da berriro lanean. Rizti-rasta, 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 eta gero margotu. Eta pintzel hartuta, plis, plas, plis, plas, plis, plas, plis. Oso txikia zen eta azkar bukatu du. Nahi duzu ikusi? Nolakoa den? Begira. Ai, ze polita. Begira Trioska, hau da zure alaba. Zu bezalakoa, baina txikiagoa. Ikusten duzu? Berdin-berdinak zaretela ematen du. Eta bere izena... lehen bezala egin du. Trioska baldin badama, tri kenduta gelditzen da. Oska. Zu zara, Oska. Erki, esaten dio Trioska. Baina nire alaba bada, nire sabela barruan egon behar du. Eta zergaik esan du, aiene, berriro, ez, nire emango dizu. Ez dola
amatxo izaterak pixka bat ematen du, mina, baina gero, ahaztu egiten da. Beno, egingo dizut zuri ere. Eta zer hartuta, sabela erditik ebaki du. Zirrin zarran, zirrin zarran, zirrin zarran. Eta horrela, ustu du barrukoa, eta lekua egin du, Oskar barruan sartzeko. Eta Trioska, bere amatxoren barrua, Matrioskan. Ederki, Listo, denak ondo zaudete? Eta Matrioskak esan du, ni bai. Eta Trioska barrutik esan du, ni ere ondo. Baina Oskar barrutik esan du, ni ez nago ondo. Eta Sergeik esan du, baina orain zer, ai ama, ai ene. A ber, Matrioska, Trioska eta Oskar, zer duzu? Zer gertatzen zaizu orain zuri? Nik ere umetxo bat nahi dudala. Baina ezer gehiago esan baino lehen, Oskar egin du korrika Sergei tailerrera. Eta handik, egur puska txiki bat hartuta, egin dio umetxo bat Oskari. Hartu du puska eta egin du riz, ras, eta hartu du pintzela eta margotu du plis, plas, plis, plas. Baina oraingoan, Oskak ez du esan neska bat nahi duela. Ez dio denborarik eman hori esateko. Eta Sergeik hartu du pintzelarekin margo beltza eta margotu dio hemen gainean bibote bat. Eta esan du, zu mutila izango zara. Begira Oskar, hau da, ikusi nahi duzue, hemen daukat, txikia. Hemen, begira txikia, bere bibotearekin, hau da, Oskar, zure umetxoa. Izena, nolakoa da? Oskar baldin bada amatxo, oskenduta geratzen da K. Bere izena K da. Eta zure umea da, baina mutila da. Ezin du umetxorik izan. Hemen bukatu da ja umetxoen asuntoa. Bale, ederki, baina nire umea bada, nire sabela barruan egon behar du. Bai, egia da, zure sabela barruan sartuko dut. Eta Oskarekin ere, gauza bera egin du. Zer hartu du eta egin du, riz, ras. Ireki du, ustu du barrukoa, eta hor sartu du K. Eta Oskar sartu du Trioskan. Eta Trioska sartu du Matrioskan. Eta horrela, egurrezko panpinen familia, han geratu zen Sergeien etxea, egun batzuetan, bere ohiaren ondoan. Lasai eta posposik. Baina egun batean, Sergei esnatu zenean, ez zeuden hain, desagertu ziren, eta berak ez dakit nora joan ziren. Baina ni badakit, nora joan diren. Errusiatik alde egin zuten, eta hasi ziren bidaiatzen. Eta bidean, aurkitu zituzten, beste egurrezko panpintxo batzuk. Eta bata besteen ondoan jarrita. Horrela osatu zuten, beste familia, handiago bat. Baina beti azkena, gure K txikia, mutila delako. Orduan, han ginen, Errusian, Sergeiren etxean, ikusi dugu panpinak egiten. Baina orain, zuek zaudete, nire etxean, eta Sergeiren panpinak, hemen dituzue. Eta hala bazan, edo ez bazan, gezurra dela, neri ez esan. Muxu bat!